hortxe daude presoen kolektiboaren e, adieraztenak, Durangon presoiek ere egindako agerraldia, presoen e, bitartekaritza taldearen kontra izan dako operazioa, tantaz-tanta ekimenak deitutako mobilizazioaren debekuak, eta horren ondoren, Gizta eskubideak, konponbidea, bakea, lemapean, bilbon, Bilduzen giza uoldeak gaur bertan badaukagu baita ere gertakari giza edo e, ekarpen giza e, etaren barne komunikatua. Gertakari haue guztiek gure ustez bi argazki oso diferente uzten dituzte. Batetik estaduan oraindik badaudela sektore atzerakoiak eskema zaharretan besterik oinarritu nahi ez dutenak prozesua blokeatzea, ostopatzea beste helbururik ez daukatenak, hor daukagu, peperen gobernua, prozeso hori, blokeoan mantentzeko asmoz. Garbi daukagu, urrengo pausua, estaduaren aldetik, gatazka politikoari eltzea dela, eta hori, kostala kosta, ekidin nahi du. Eta hor txe, kontesto horretan kokatzen dira, bai, presoen taldearen kontrako operazioa, eta baita manifestazioaren debekuare. Beste argazkia oso diferentea, gure ustez, Euskal Herrian garbi geratu da, badagoela gehiengo sozial, gehiengo politiko, gehiengo sindikal bat, prozesu horren blokeoari aurre egin nahi diona. Estrategia zaharrak gainditu nahi dituenak, eta urratxak egiteko prest dagoena. Eta Bilboko manifestazioan garbi ikusi genuena, borondate horri, erronka horri erantzun masiboa, erantzun masiboa, eman diola Euskal Jendarteak. Urtarriaren e, amaikan, herri honetako sakoneko korrontea, indar osoz ikusteko aukera izan genuen. Eta sakoneko korronte hori gai da, gai izan da, estaduari, estaduari konfrontazio demokratikoa planteatzeko eta egoera iraultzeko. Larun bateko mobilizazio horrekin, herri honen eragile politiko, sozial eta sindikalaren gehiengoak arduraz, arduraz jokatu genuen, arduraz jokatu zuten. Eta horrek bi ondorio garbi izan zituen, batetik albidetu zuen Euskal Diendartearen aldetik, erantzun masiboa eman ahal izatea, estadutik planteatzen den blokeo egoerari, eta bigarrenik gizarteari garai zaharrak atzean usteko eta aurrera egiteko itxaropena eta ilusioa pizteko oinarri sendoak eskaini zizkioten. Ardura horri jarraiki, beraz, guri dagokigu Bilboko manifestazio hori deitu genuen eragile guztioi dagokigu euskal jendarteari bere osotasunean konponbidean urratsak eman nahi duen horri dagokio arduraz erantzuten jarraitzea. Eta manifestazio horrek izan zuen leloari, giza eskubideak, konponbidea eta bakea lelo horren atzean dagoen guztia, guzti horren norabidean urratsak ematen jarraitzea. Garbi dago, konponbidearen eta bakearen e, etxaiak badirela, eta horri aurre egin behar diogu, horri aurre egin behar diogu. Elburu horretan, Euskal Jendartearen, gehiengoaren e, mezugarbia, garbia, jaso dugu, Bilboko man, manifestazioan, argi eta garbi irudikatu zen bezala, eta ardura horri jarraik esaten noen bezala, eremu instituzionaletik, eremu politikotik, eta eremu sozialetik, ezin diogu bizkarreman eman Euskal Jendarteak adierazitako borondate horri. EH Bildun garbi daukagu Bilboko manifestazioa, manifestazioa Bilboko mobilizazioa ez dela bide baten amaiera, ez dela bide baten amaiera, bide berri baten hasiera baizik. Eta bide horri ekiteko, bide hori jorratzeko lan egingo dugu. Bide hori giza eskubideak, konponbidea eta bakea defendatzen dutenekin egiteko, bide hori egiteko, gure prestutasun osoa azaldu nahi dugu. Elburua, azken batean, gure herriari merezi duen etorkizuna emateko ematea baita. Eta helburu horretan, bakordioak lortzeko gure prestutasuna azaldu nahi dugu. Elkarrizketaren garaia da, akordioen garaia da, akordioak zertarako, giza eskubideen respetua bermatzeko, konponbide prozesua eta normalizazio politikoan urratsak emateko eta elkarbizitzan sakontzeko. Ez bakarrik Euskal Autonomia Erkidegoan, Nafarroan ere, zailtasunak zailtasun ardura berezia daukagu elkarlan horretan sakontzeko eta bereziki Nafarroan ere aldaketa sozial eta politikoaren alde benetan lanean ari garenon indarrak biltzeko eta gatazkaren konponbidean eta gure herriaren tzat bake, prozesu hau, bake agertoki hau sendotzeko ardura daukagu, elkarlana eta adostasunak eskuratzearen bidez. Hori da, gaur Euskal Herriari, Euskal Jendarteari eta eragile politiko, sozial eta sindikal guztiei EH Bildutik egin nahi digun eskaintza.